Maiatzaren 15ean izaten da San Isidro eguna, baserritarren eguna, eta Antzuolan urtero bezala ospatu dute artisau eta bertako ekoizleen azokarekin eta ganadu feriarekin. Gaurkoan ordea, ferian ez da behirik egon. Gaurko erreportajean egunak emandakoa jasoko dugu. Diana, hemen ez da, Antzuolan beste urte batez, San Isidroko ferixe izate. Ospatzen zen moz dihu goitze? Ondo. Pixat eurixa indosku eta oin giro mejoratzen nahi dela ematen dau, eta bera aguantatzen dozkun, da goiza ondo juten da. Hemen herritarra ja ikustea, zeu herri partea kalea ertetzen da dila. Zer ikusi lehizko, hemen ikuste jau animalixek, postuketare badaude? Hori da, gero dauzkuzu hemen plazaldian baserri giruakin zer ikusi duken postu danak, bai janario, bai gaztaia, aragi eta ganaua, eta gero Zurrategi plazan artisau arloko postu danak. Danak Antzuolako ekoizlik eta baserritarrak edo beste nunbaitetik etorri dira? Dauku Antzuola tailerra, gure hermandade dala, eta geho dauzku kanpotarra, igual artisau postuak eskatzen dituenak. Eta zer dauke ez, berezi San Isidroko feri honek ez bada ez, erakusleio bat ez, badauden ekoizlik baserritarrei, halako ikusgarritasun bat emateko. Bai, hori da, eta batez be Antzuolako baserri girua sustatu, eta ikusi arazi jendeai, ze da hon, da zenbat lan itxen daben, da zela Antzuolak lan itxen daben. Azkeneako halako feri bat, esan genezake ez, hemen ikuste jo bezala etxeko txikio joseke, halako harreman batez, zorrarazteko baserri mundukin. Hori da, eta animalixa pixa gertutasunetik bizi, naiz da Antzuolan azkenean olako itxura asko da hon, baina gaurko eguna politxa izaten da, eta Ibai, ez dakit, ez da lehenengo aldixe dezu San Isidroko feriontan parte hartzezuna edo? Ez, azkenean herriko ferixia eta izen da, urtero ekartzen du zehoz eta mutikotatik hemen ibili zen ga. Eta aurtengun ze ekarri deuzte? Horre eskinan daen ardi batzuk ekarri txut, da, aurten behirik eta zela ezin den ekarri, gehixen bat arrisek eta behorrak ikusten dira gaur. Eta hori ez dakit ze iritzi daukezunez, azken urte hauetan mentzeto azken hilabetetan ez, ezin dalako behirik eta ferix eta ekarri horrek nola eragite duzte zuei edo? Gure kasuan etxen ez dauku behirik eta guri ez tozko asko afektatzen zuzenien, baina bai CD-probetan da ibiltzen dienak eta olakoak etxian geldik daela eta txertaketa eta egin da, aldan egiten da behin. Hemen ikuste jo ez da, herritarrak, animalix eta hurbildu ikutu emateko ez, aukeria halako feri batek ez, zuire ikusgarritasun bat eman da ez, esateko lehen sektoriera hor da hola. Bai, azkenean urtean gutxitan egoten da aukera hori, eta guri gustatzen jako pixka, lana izaten da guretako haitxa, baina gustatzen jako pixkat herrixak jendea ikustea zea dukun etxian, da pixkat erakusteko aukeria. Lehenengo aldixe dezu parte hartzezuna San Isidroko feri hontan, ez? Bai, nik aurten lehenengo aldixea ekartzen txutena, beti torri naiz pixka eta eskuba botatzea egual abestia, baina neure animalixak ekartzen txutena lehenengo aldixea aurten. Ze jetxi dezu baserritik? Lau moxal, urtekoak, eta beste xasi ardi batzuk, bajatu itxut, eta, ondo. Eta? Ambiente politxoa dago, goizian goizetik, alkarri laguntzen danok hemen, gaztiape bai goguekin, da gazte desente bajatu itxuenak eren animalixak eta bestia, eta politxa da. Urtero goguak ingeatu izen naiz, da urten, esan denga, toka hutsen daia, eta badia bost bat urte Naparruan abeltzain bezala instalau nintzala, horti bizi naizela gehien bat, eta, esan dut, pixkan burua erakutzi du eta, Arrorik kendu dezu orduan gaur Antzuolako plaza ez, zure ganau animaliosek ekarri zer suposatzen zuretzat ez, gaur abeltzain bezala ez, baserritar bezala hemen Antzuolako plazan kasu honetan lotia. Bai, erakustia, bada hola beste modu bat bizitzeko bai, jendeai gustatzen jako igual, baina ez da erreza igual salto hori emutia. Nipe Antzuolan zaila ikusi neban bere garaixean hortatik bizitzen jartzeko aukera hori, eta
Naparrura trasladau biharri zen han lurra aukera gehiago eukine balako horti bizial izeteko, azkenean lurra bitxuzu, ganauak erabiltzeko. Eta Naparrura salto ineban, da han instalau nintzen, baina ni beti hemen gua naiz, eta ne baserritxa hemen daukat. Eta aldan da geixen nabil hemen ipintzeko guakin, da poli-poliki lortzen duen hemen ipintzia, aldan danak. Eta halako ferixeke ahalbidetze ez da, azkeneako lehen sektore hori, esango dugu, herritarrana gerturatzeko ere. Bai, ikustia bertako produktua aldala, bertakua janbiula, porque kanpotik etortzen dana seguramente ez dala hobia, eta bertako jendeak ikusten daben, bertako produktua pixkat bultzada bat emuteko balio daben, olako ferixa batzuk. Etorri heldu sokari hartu bide hau bari amaierari biztan ez duen bizizikloa noinkari. Etorri heldu sokari hartu bide hau bari amaierari biztan ez duen bizizikloa. Hemen ikuste zaitugu posturik postu, zer erosi duzu gaurko? Apurre denetarik, belarritakoak, poltsa bat, gaztai zati bi. Jake onartino datozenez, zebe diru apurro gaztau. Eta San Isidro feria, ez dakit urtero ertetzezu gaurko hitzordun edo? Bai, gaur egune erezia da. Motxilatan soinuk, trikitixe dauk ez du bestatzuk, panderuk, oin pentsate ez da kale jiran erten goztuela, ala? Bai. Ze repertoxo edo, zer dugu uste preparaute? Kale jirak eta fandango eta harinari batzuk. Eta San Isidro ferixek, aukeri emateu hemen ikuste animalixek, bertako ekoizlin postuk ikusteko, ez dakit buelta bat egin deuzten hemen zier edo? Ez, oniokan ez. Gero jota gero emungu buelta bat. Abertzo oso gustatzen jaten. Eta beste urtetan suposatzen ez da, erten deuztela San Isidro ferionta, zer da gexena gustatzen zauztena edo, zer esango zendukete? Animalixa, jendia. Eskuak zapisoka, pausoka. Eskuak zapi-zapia soka, kate bat begiz pausoka. Eskuak zapisoka, pausoka. Etorri heldu sokari hartu bide hau bari amaierari biztan ez duen bizizikloa noinkari. Etorri heldu sokari hartu bide hau bari. Antzuolak badauka aierrarekin anaikidetza bat, eta horren ondorioz pentsatzen dut ez da horregatik. Gaur Antzuolako San Isidro egunean zaudetela? Bai, bara da. Jamatxit urtero heldu daunat, edo aspalitik, eta Antzolarekin gure egia binazkatoa denez, badugu ahemana handia, eta hori, jamatxitzen bidez ni etorri naiz, baina bestenaz bera urte guziz hemen da, Antzolako lagunek deiturik. Esan dezu zure lehendabiziko aldia dela, zure aia 3, 4, edo zer dauka berezi ez da Antzolako San Isidro feriak? Zer dauka errikoia da, deia. Zenta ikusten dituzten guziak, gehienak ezaguna ditut. Eta bada ere behogoi urte, elgarrekin harremana bat ditugula. Eta nola egan duela, ez dakitzen bat duela 15 bat urte, ere etorri ginen, lagun batzuekin, beste ekoizle batzuekin, aiertarrak ere. Eta gero ez ginen etorri, zomeit urtez ez ginen gehiago etorri. Eta gaurai, duela 5-6 urte berriz gombita aukak ginen, ordean, plazerrekin, ordean, hala. Hemen zaudete postuan ez da, gaztarekin, garagardoarekin, Antzolarrak erosle hona dira, zer esango zenduke? Agiantzuk, ez da urte gehiago dara matzazula postua jartzen hemen, zer esango zenduke? Niretzat, Antzolarrak, erosle hona dira, Eta nola egan, uste dut, pentsu dut, ahreman horrek, aierra eta Antzolako ahreman horrek ere laguntzen duela hori. Ezagun asko dela, eta badakite baserritek etortzen da. Baserrien egiten dugula gazta, gainera biologikoan. Odean, pentsu dut, laguntzen duela gure salkapenetan. Arrasateko bidezko merkataritzako zentruakin lanian, eren produktuak ekarri itxu, urtero preparatzen du puesto txiki hau, abintzat Antzola sensibilidade hori ekarri alizeteko, eta egisa da, Antzolako herrixak erantzun oso hona eukitzen dela produktu honekiko, eta komentatzen ezkuenez, Baiarako herri solidaixuena, geixen saltzen du nahi izeten gara, así que guztua, eta betiko zitiak hemen gabe behintzat.
Esan duzu ez, esate ustela herri solidaxonetakoa zatela baiaran, zen buruzko goitze, ari da izaten? Oso ona, nahiz da giro bastante eskasia dugun, batutan euskixea gero eurixea, egia esan badoia, poliki animatzen dago baitxa jendia, eta bondo doia, ezingo bake jau. Eta zer dauke ez da, berezi San Isidroko ez, ferionek? Herrikua da, egia esan, da herrikuentzat, herriko baserritxarrak animalixak ekartzen duzkue, herriko artisaua beheren gauzak, eta bueno, herri da naurtetzen da, nahi da euskixea, eurixea, hori da, ambiente politxa edoten da. Ilusio bat oinpuntaz punta bidea zabaltzen hasi, eta oinu txiko hartzerako zorua dardarazi, sueltonki desarean libre. Leire da, gaurkun ez da San Isidroko ferionta, zer da? Ze genero ekarri duztea? Ekarri ditugu itxian indako txistorrak, txorixuak, olkiak, tripakilak eta mermeladak. Eta zer da, lehenengo aldixe postu jartzen da, ez? Ez, ja 3. urtia da etortze gana, azkenian herrian egon da, Galartza baserrian, azkenian hori ja 3. urtia etortze gala herriko ferira. Eta hola, ez, emateu aukeri ez, zeuek zeuen etxin ez, ekoizte uzten produktuk, herritarren eskure jarri, da behintzat ez ikusteko zer dan ez, Galartza baserrixen etxeuztena. Hori da, eta egia da jendeak eskertzeula, ez, kartelian ikusteuenian antzuelatik gatozela, azkenian herrikoak izan da, urreatu iteia, galdetu iteu eta erositeu, bai. Goizela, zaixan marrazi dela esan leike, egualdixek ez du lagundu, zemoruz dihu ez, oin eguarditik aurrea, zemoruz, jende hurbiltzen da idala ikustea. Bai, normalian eguardialdea, jendea gehiago animatzea ez, jaieguna izan da, goizian goizo atea berrian, eguardialdea. Egia da, gaur egualdia pixkate, daola pixkatola kolokan, eta hori, zaiatzen ez, ekarri deuna saltze deun, da eguna ondo bukatze deun bai. Postunatzeko aldintza du, ez dakit aukeraik euki dezunez, pixket ikusteko hor ganadu ferixe, bestetik ez, artisauen eta ez, bertako ekoizlin postu. Bai, buelta bat emateatea naiz, eta pixkat danetikan ikusten egon naiz, eta produktu batzuk erosi baita, eta ondo, gustora.